Baino arteko bidaia, lurralde magiko batera. Jingle, jingle, jingle herri, hauxe da jingle herri, zatoz ere ikustera, gurekin batera. Jingle, jingle, jingle herri, hona hemen jingle herri, beti alai, beti pozik, hemen zaudenetik. Jingle, jingle, jingle herri, gozatu jingle herri, jingle herri, bat gehiago zara. Jingle Kids. Kirola, trabanen lagunik onena. Kili, kili. Kendo, utzi. Isildu. Galanta, dotorea, ikusgarria alde guztietatik. Ea, zer egin behar dut gaur? Belarra pintatu, gris ikaratu, etxea eraberritu, Pantxoren dieta. Jingle egunkaria, Kirola izaki iletsuen lagunik onena. Hau ideia ona da. Kirola, iletsuen lagunik onena, oraintxe hasiko naiz. Janti eta kola! Orain arteko izan da, zein da hitza, aspergarria, gogotsuago aritu behar dut. Zaldira horiek. Korrika egiteko oinetakoak, badakit, korrika egingo dut, bai hori da. Mariani, Kirola egitearen abantailak azaldu behar dizkiot. Lagunon batek hori egin behar du. Egunon, Marian. Egunon, Traban. Edo, arratsaldea. Niretzat arratsaldea, bazkaldu ondoren hasten da. Ondotako hartu nahi duzuna. Zergatik ari zara korrika? Orain Kirola egiten dudalako, zeuk ere egin bertzen nuke. Ez hasi bazterrak nasten. Jaitsi hortik! Utzi hori! Esan dizut, Kirola egiten hasi naiz eta zuk ere egin bertzen nuke. Mila esker, Traban. Zergatik etzoaz, joan nahi zenuen tokira, hemendik urrun. Ez daukazu urdaiazpikorik? Nola? Barkatu, opilak gozoagoak dira urdaiazpikoarekin. Neuk hartuko du. Ezingo nire maira! Opil zaparra da. Zoaz hemendik! Gaztainak! Lertu egingo dira, neuk babestuko zaitut. Hori da, oso kolpea da. Larri ibili gara. Badaukazu edateko zerbait zukua freskagarria. Badirudi nire Kirola aurkitu dudala. Eskerrak neuk babestu dudan, bestela batek jakin. Zertan ari zara hemen? Kaixo, Pantxo, garrantzizko zerekin batera nator. Bai, kaixo. Zu aur prodigioa zara? Bueno, bai. Esan, korrika egitea ona da guretzat? Bai, oso ona. Kirolak sendotu egiten gaitu. Begira, hemen azaltzen da. Non daude izarra? Zeruan! Kirola, osasungarria da. Zuk zergatik ez duzu egiten? Gozokiak? Gogoa lantzen dudalakonik. Hori ere garrantzitsua da. Beti aurkitzen dituzu gozokiak! Beti eskotatzen dituzuta. Liburuak! Literatura! Hiztegia! Kimika! Fisika! Biologia! Ipurdia! Traban ikara da! Trigonometria! Hori da! Eutxi norbaitek, erori egingo naiz!
Kirolekin ere, egin daiteke kirola. Bat bi. Ez du inoiz ikasiko gozokiak eskutatzen. Bat bi. Putza. Bat bi. Batator! Kaixo, Nikola. Gauza interesgarriren bat? Kaixo. Begira zenbat gauza denak ikusgarriak. Zer da hori? Hori, ez da ezer. Ez dela ezer, utz ikusten. Tira. Traban, zuaz hemendik. Ez. Oso prototipo garrantzitsua da. Modelo molekularra. Mesedez. Ondo da, baina ez duzu ezer ukitu behar. Ez, hitz ematen dizut. Ikusgarria. Honek dena aldatuko du. Jingle herri berria eta hobea. Inoiz izan den diseinurik ergonomikoena. Erraz muntatzekoa. Luzaro irauteko pentsatua. Eta batez ere egitura integratu. Ez, mesedez. Arazo hau oraintxe konponduko dut! Ez jaurti hori! Betiko! Egin korrika! Honena da estres arintzeko! Nire asmakaria erabiltzeko. Beste modu bat. Antzerki bikaina izango da. Printzia eta printzesa. Ez da, fin? Lastima arriskuan dagoen dama xarmantik ez izatea. Badaukazu erroli korrikalari batentzat? Norentzat? Bai, badakit! Zaldunaz karra izango naiz protagonista! Kolore horrek ez dizu bat ere ondo ematen. Ez, neuk erakutsiko dizut, ikusiko duzu nola egin behar den. Izan, ala ez Traban, aldiz izan. Hau ondamendia kontuz! Lagundu! Gogotsu egia salbatuko zaitut. Eta zu? Salbatu zeuk, nik joan egin behar du! Antzerki askoz interesgarriagoa da honela. Jaitsi hemendik, mesedez! Banoa! Gracie! Hartu zaitut! Bai! Badaukagu arriskuan dagoen dama xarmanta. Gaina! Bai, badaukagu. Katalin! Zer? Ez duzu korrika egin nahi? Ez daukat astirik txorakerietarako. Baina kirolaren garrantzia aipatu duzu egunkarian. Bai, neu izan naiz artikulu bat behar nuen eta, bueno, kirolaz idaztea pentsatu dut. Lur jota utzi nauzu, nik zugan sinetxi dut. Orain zer, den alferrik, entrenamendu gogorra, izerdiak, iarretako mina, horietako babak. Ez duzu lertu. Kirola garrantzitsua da, baina nik ez daukat astirik. Idatzi egin behar dut etengabe. Inuzente galanta naiz, wow! Ez ukitu ez error barruan! Zer naiz, egunkaria kutxa, zer naiz! Txori malu aldar hori, begira zer egin duzun! Mesedez! Ez, nire rotatiba maitea ez! Ez kaskatu! Trabatzen ari naiz! Joan astiro, bestela ezingo zaitutan batera! Gorde pastel zati bat! Ez jarraitu niri! El lugar. Barkatu amaitu da kirolan niretzat hitz ematen dizuet kirol gehiagorik ez. Zer diozu, kirola mundiala da. Bai. Oso atsegina eta oso noblea. Eta batez ere artistikoa. Benetan? Naiz eta beti dagoen min hartzeko arriskua. Nienago pozik, prototipoa zeharo ondatu dit. Oh, tira. Trabanek erakutsi digu kirola jostagarria dela.
Hala da, hori egin dut. Lagunak, traban gure entrenatzailea izan daitekela uste dut. Pantxo adizkide arrazoi duzu. Kirol berria asmatu dut gainera. Bai, zer da? Ba, zuek trebatzen ibili naizenean... Jingle Kids. Bizkartzaina. Trabanen udako bizilekua. Egunero gertatzen dira mirariak gure inguruan. Herri honetan ez dago aspertzeko astirik. Lagundu! Lagundu! Ja! Lagundu! Lagundu! Bueno. Pantxo! Askatu, mesedez! Mesedez! Tira, lasai. Ez tiratu arpetik! Pantxo, salbatu egin nauzu! Eroia zara! Orain bizia sordizu! Tira, ez egin dramarik! Ez da drama! Nire bizia zure eskuetan egonda! Askatu egin nauzu amakatik! Hemendik aurrera arazoren bat duzunean, nian egongo naizu salbatzeko adizkidea! Eskerrik asko! Baina hemen ez dago bat ere arriskurik! Bai horixe, aurkituko dut salbatzeko aukeraren bat! Bueno, orduan, joan naiteke orain? Bai, zoaz, ez izan ezeren beldur, hemendik aurrera biak bat gara, Pantxo eta Traban, elkarrekin garaiezinak gara! Arrituta utzi zaitut? Zer da, hau guztia? Eraikitzen ari gara, nola da izena defentsa sistema gotortua. Alarma jarri dugu, zuloa egiten ari gara, eta txarrantxadun esiarekin inguratuko dugu dena. Hauek dira planoak. Ona! Burutik zaude. Ez da nahikoa, zuzen zaude, Pantxo, 100 100.000. Sendotu egin behar dugu defentsa. Txapurrek harriko dugu zeintzeko. Ez hartza, hartzuri karagarri bat. Herrian ez daukagu hartzuririk. Hori ikusiko dugu, Pantxo. Burutik dago. Baina zaude, gero esan diot. Herrian ez daukagu hartzuririk. Zer erantzun dizu? Zirkeinik ere, zu lasai, Pantxo. Kontrolpean daukat dena. Baina Traban... Zertan ari zara? Jaso eskuak! Ez dut nahi. Utzi bakean. Eta zoaz hemendik. Kuku, hemen nago! Utzi, neure motxila da! Traban, zertan nahi zara? Bizia salbatuko dizutzuk niri bezala. Hori ez da nirea, norbaitek azuko zuen! Zergatik zatoz nire aurka! Arriskuan jarri duzulako nire babestua! Babestua? Zer da orain? Tira, goma, konfiskatu egin behar dizut estelako edo badelako... Badelako zer? Arma bat! Pantxo, zer izan da hori? Susmorik ere ez, baina arazoak izango ditut. Egin berria, hartu nahi duzun beste. Mil esker, Marian. Zela saitasuna. Gaur ez dakit zer jasoko zaidan urrenko. Geldi, probatu egin behar dut lehenengo. Neuretzat zen! Zer da guztia? Ea saltzerik dudan, hiletsu honek. Noi, babestu egin behar nahuela erabakitu. Jakina, Trabanen obsesioak, ez da polita. Badaukazu ez erredateko. Pastelak ez dizu eraginik egin oraindik? Zergatik diozuea eraginik egin didan, Pastela pozoituta zegoelako. Pozoituta, zer gertatuko zait? Nola jakingo dut ba? Orain arte inork ez du pastel pozoiturik jan. Eskerrik asko, Marian. Edertu ikaratu duzu horrengoan. Nik Traban terapia deitzen diot.
Oso eraginkorra da, baina ez du luzaro irauten. Arratsaldeon, Non dago zure bizkartzaina, Pantxo? Oie, Kaixo, Pantxo! Nikolas, zertan zabiltza? Utzi bakean, ez etorri nigana! Pantxo? Katalin! Ah! Katalin! Pantxo! Barkatu, presa kanabil! Ara, zer da hau guztia? Traban! Utzi irteten neure etxea da! Pantxo, zergatik dago hemen? Pantxo! Pantxo, utzi sartzen! Handi! Joan! Bai, ospa, Pantxo asteazkenetan hartzen ditu bisitak. Hau margolan atela diozu, mesedez. Trabanterapia! Hori da! Trabanterapia! Lagundu! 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 Ai, ene. Lagundu! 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 Pantxo de caridad. Pantxo, ezin zaitezke bakarrik jaitsi. Zergatik zaude hemen? Ezin naiteke jaitsi. Nire bizkartzain zintzoak hemendik jaisten laguntzea nahi dut. Ederto, egin salto, baina kontu, Ai, zangoan min hartu dut. Zeuk eramango nauzu? Joan azkarrago gaurko salto nahi nuke. Orain beste zangoan hartu dut Baiz min. begiratu niri, ez da pentsatu ere, ez zaitut gehiago babestuko, kito, kokoterainonago amaitu da. Orduan orain, abandonatu ekingo nauzu. Nik ez zaitut abandona dena delakoa. Zure errua da, ez dakizu mugak non dauden. Nekagarria zara, aprobetxategia eta lotxakabea amaitu dugu, zeuretzat hartzuria. Ondo irten da. Pantxo, bagoaz! Pantxo, eutzi! Ai, Lasai lagunak, nire bizkartzaina joan da azkenean, orain salbunago. Eta hartza, non dago hartza? Hartz zuria oraindik lodako. Ez da lan erraza ez. Hemengo ume bat zaitzea! Lagundu! Jingle Kids. Hirugarren solairua! Etxe txikiak iraganeko aztarnak dira. Solairu bakar bat. Ez dauka zentzurik horrela eraikitzen jarraitzeak. Bai, hori bai. Bai, jakina. Ez oraindik goiz da metropolia izango dela esateko. Baina Jingle herria zerurantzaziko da. Prototipoa prest daukat dagoeneko. Ez dut osperik nahi, baina apalik onartuko dut ala behar bada. Hastea da garrantzizkoena. Etxe horratzak. Eta horixe egingo dut tain zuzen ere.
Ez, hori nik egingo dudana da. Nikolaren zama arindu. Mesedez! Kaixo, Handi. Kaixo. Zer nahi duzu, Traban? Bai, neuk uste nuena. Zer esan nahi duzu? Itzekiteran natorra! Edertasunari buruz, zer da hori? Handitasuna eskultura egina! Ez izan arroputza, eskultura kaskarra da, oso arrunta. Baina, zuk zer dakizu? Gauzo beak egin ditzakezu, begiratu gorago, eraiki 2. solairua. Zertarako? Benetan diostazu, Ez altzara sortzailea, artista. Musa guztien eta fortunaren lagunkutuna, esan. Jakina, maisu margolaria naiz. Zu bezalako norbaitek espazio egokia behar du sortzeko eta arte modernori bidea emateko. Begira, zer deritzozu? Eta beste honi? Hauxe da arterik modernoena. Ez, etxe horratzak dira modernoena. Etxe horratzak? Pentsa, egunkari guztien azaletan, 2. solairua lehenengoz Jingle herrian, anti-artista handiak eraikia lagun izanik bere langile burua, ez bere langile buru nagusia, Traban! Honela hobeto geratuko litzateke. Handiren lehen urratsa zerurantz. Trabanekin! Tira, berdin dio, horiek txikikeriak dira. Zuk ekarri tresna batzuk artaburu, eta nik bitartean inspirazioa bilatuko dut. Langile buru! Esan dizut txikikeria. Planoak gogaikarriak dira. Ez ditut ulertzen. Ekarri ditu tresnak! Primeran, improvisatu egingo dugu. Ikuspegi erradikalegia hartu dugu agian. Benetako artean ez dago erdibiderik. Handi, dena ondo hemendik? Egunero gertatzen dira mirariak gure inguruan. Zer jaso da hemen? Andereño, zertara dator zalaparta guztia, Esaidazu zertan ari zaren hemen. Handi! Ez kezkatu, Marian, planen arabera doa dena. Eta ze plan dira horiek zehazti? Bueno, Eraikuntza plana ene Andereño maitea teilatua arazorik gabe kendu diogu, eta eraikinaren zama eusteko elementuek ez dute baterik kalterik jasan. Nik badakit ze elementuk jasango duen kaltea lelokeriak esateagatik. Ondo kontrolaturik dago dena, Marian. 2. solairua eraikiko dugu. Artista naiz, arkitekto handia. Eta nire artaburu nagusia da, Traban. Langile burua ez, artaburua. Txikikeria. 2. solairua zerterako, 2. ere ez daukazunean.
Zertako diozu? 1000 arrazoi dauzkat. Txoriak hurbilago egoteko, aire garbia arnasteko, zatostira, ikuspegia zoragarria da. Erakutsi egingo dizut. Eta nola igo nahi duzu aragoraino? Laster eskailerak iribila izango dugu hemen. Eskailera zeruraino. Baina oraingoz, eskailera hau daukagu. Begira, zorakarria da. Esan dizut, ezta? Baina zer egingo duzu ekaitza datorrenean? Bueno, zure etxean hartuko gaituzu, ez da, Marian? Ni ere etxetik urrun nago, orain busti egingo naiz. Ez horixe, ez duzu nire etxea ondatuko. Eskailera zeruraino. Andi, ze begirakune da hori? Andi, ja! Traban! Itzulit nire telatua! Gustuko duzue nire etxea? Nik nahiago dut solairu bakar bat baina telatuak. Baina, nik eguen... Lasai, txantxazen. Ba ez egin txantxarik, Marian. Orain, etxegabeko artista naiz. Artistak sufritu egin behar du. Ez ikaratu, dena konponduko da. Begira, eguzkia irten da. Ara, etzenuke hain konfiantza itxua izan behar zure hartaburuarengan. Langile burua! Gainera nire lan amaitu du, telatuak enduta dago eta bestelako lanik ez dugu adostu. Zer diozu? Zeuk proposatu didazu 3. solairua eraikitzea. Bazterna asle bihurria. Zer? Zure inspirazioa bilatu nahi zenuen bai ala ez, eta orain trabanen narrua. Hor daukazu, nien naiz sortzailea, suntsitzailea naiz. Zaude, horrek badu alako jartzun berritzaile bat. Suntsitzailea! Ai, sormena berriro. Eta zu traban, kalera, ez zaitut behar. Horrek ez du ezer konponduko. Berdin dio, Nikolari deituko diogu laguntzeko. Zuek dauzkazuen nire planoak beraz. Ez dut galdetuko nola heldu diren ona. Ba egia esan, neure errua izan da. Barkatuko didazu? Inola ere ez. Andi! Ondo dago, barkatu neure errua ere izan da. Nikola, konpondezakezu hau? Orain ez daukat etxerik eta inspirazioa papatean agertzen da. Bat, zerbait egiten hasi aurretik lana ondo ezagutu behar duzu. 2, ez duzu ezer erdizka utzi behar. Eta 3. Tira, hartu zuen gauzak eta etorri nirekin. Gozokiek jatea ez dut inoiz erdizka usten. Nikola, izan daiteke zure langile burua? Ez. Eta zure hartaburua? Bueno, baina ez ukitu ezer.